Bueno, hemen daukagu azido nitrosotan, hau da, formulata den ematen digute, HNO2 0,020 molar den disoluzio bat. Eta esaten da, disoluzio horretan hidronio ioien kontzentrazioaren balioa 2,8 bideramar berminuziru dela. Molar, mol litroko. Eta eskatzen dana da, Ka. Bai, ariketa honetan pH ez da emoten, baina kontuan nahi izan ez gero pH kalkulatu, egingo zendula zenbaki horren logaritmoaren alderantzizkoa. Ez da hemen eskatzen, baina horrela egingo zen du. Hemen eskatzen dana da ionizazio konstantea, hau da, Ka. Beraz, lehengo ingo duguna, izango da, idatziko dugu, azido nitroso horren ionizazio oreka. Azido nitrosoak urarekin. Lehengo, hemen zalantza bat sortzen jat. Azido ahula ero sendua da. Bueno, ezagutu behar duzu, behintzat badagozela azido batzuk, sendoak eta ahula diren zerrenda. Bai? Bueno, azido nitrosoa ahula da. Eta gainera, hemen daukat hori pixkat pentsateko oso datu esanguratsua. Eskatzen da ionizazio konstantea. Ionizazio konstantea eskatzen bada da azido ahula daukagulako. Bai? Nitrikoa sendoa da, baina nitrosoa ahula da. Orduan, gezi bikoitze ipintzen dugu, azidoak transferitu egiten dio urari bere protoia, eta geratzen da nitrito anioia. Eta urak protoi hori hartzen duenean, geratzen da hidronio moduan. Bueno, hau, oreka bat denez, bere azidotasun konstantea idazten dugu jarraian, nitrito, hidronio, eta azido nitrosoa. Oreka honetan, taula bat egiten badugu, ipiniko dugu hasierako kontzentrazioak, gero desagertu eta sortu egiten dana, eta amaieran orekako kontzentrazioak. Eta hemen ipiniko dugu azido nitrosoa bera, eta hemen sortzen diren produktu biak, nitrito eta hidronio. Hasieran kontzentrazio batekin hasi gara. Ariketa honetan ezaguna dugu kontzentrazio hori. Ariketa honetan C 0,02 molar da. Oraindik, disoziazio hasi aurretik, nitrito eta hidronioak ez daude, baina azido ahula denez, Ka esan dugu eskatu egiten dela, beraz suposatzen dugu ez dela infinitu, eta beraz dela azido ahula, ipiniko dugu ez dela dena disoziatzen. Zerbait disoziatzen da, X, zeren aurrian. Eta hemen sortzen direla, X eta X. Orekako kontzentrazioak beraz, hauek dira. Konstantera bagoaz, ordezkatzen baditugu balio horiek, daukagu X karratu zatizeken X. Ariketa honetan ez dugu X askatu behar, beraz, ez dago bigarren mailako ekuazio bat. Ariketa honetan eskatzen dena da Ka. Beraz, egin behar duguna da, Kaan ordezkatu. Xen balioa. Zein da Xen balioa? X da emondan datua. Ikusten duzu, hidronio ioien kontzentrazioa dela, beraz, datuetan dago 2,8 bideramar berminuziru mol litroko, molar. Orduan, ordezkatzia baino ez da izango. 2,8 bideramar berminuziru berbi zati
0,02 ken 2,8 bideramar berbinus iru. Egin mesedez eragiketa hau kalkulagailuan, egiaztatzeko benetan dakizula ondo egiten. Eta ematen du 4,56 bideramar berminus lau. Hau da, eskatutako K-aren balioa.